Kaixo da noiz, zer moduz zaudete? Etxetik ateratzeko gogoz, suposatzen dut. Kalera, edo mendira, edo itsasora, edo kanpoan ditugun edertasun guzti horiek berriz apreziatzera, ez? Beno, nik kantari bezala azkeneko astetan erabilgarri sentitu naiz. Beste gauz batzuen artean, ondalako jendia esan didalako nire kantuak entzuteak, lagundu diola, eta animoa igo diola, eta, beno, netzat oso gauza polita, ederra eta garrantzitsua da hori, olako gauzak entzutea da, kantari bat entzat oso, oso, oso ederra da. Beno, ea zuei baitare gustatzen zaizuen. Zuaitza. Zula ezazue adarrok sapaia, zerua urratuz gora, gora, gora trabarik gabe, gora trabarik gabe. Ezazue adarrok sapaia, zerua urratuz gora, gora, gora trabarik gabe, gora trabarik gabe. Naltxapurua luzalepoa, ireki bularra, ireki, irten bihotza egan, libre, libreki. Txapurua luzalepoa, ireki bularra, ireki, irten bihotza, ireki.